Kaixo txorien egunon abenduak 12 eta zigor mangamotzean. Bueno, zelako nobedadea. Kanpoan fresko egiten du, baina guk hemen txorienen gure mikroklimati eta barruan berogailo jarrita daukagu. Ondo. Berogailua, azkenean bakitzu beti suak, laba piztuta daukagu, berez, bueno, badabil txorienen gure hemengo mikroklima, eta baina, bueno, badakigu abenduak 12 dala, gabonak hurbil dauzkagula, eta berez, hasi gara holan, ez gabonetako errezetak itzen, ze gabonetako errezetak, bizpairu dauz, ez polboroiak, errege opila, eta baina, gurote zan, gero jendia jaten dau, legatza, solomilua, azpizuna, ez dakizer, baina honek gauza jantzike urte zuen zirbe. Baina egisa da, badauzela, pintxo batzuk, sarrera moruan jarteko mokadutxo batzuk, badienak bere zixak, ez, gabonetak jarteko da, badaukiela bere xarma. Zein zuria, gotarrainskak... Hori da. Saietza. A ber, nun, biteli, niretxe saieskila ez da gaten gaboneta. Inumez, baina, behitxo, inzan, oindala 5 urte edo, blogen artian eta inzan ekimen bat, eta orduan jendiak proposatu zauen, olako sarrerak, merkiak jendiak itxeko etxian. Orduan, gabonetan dana estea, esan bihero, tarrainxak azpizuna da gauza garestixak, saietzakin, pipergorri batzukin eta patata batzukin, diela oso osagai humilak, merkiak izaten dienak, enleikela sarrera bat, eta sarrera moduan hau, biteli? Sarrera moduan segero jungo da, bueno, kontako zuzelan. Venga, hasi. Eta argitxuk hau. Ni hemen, irrikitan hau, jakiteko nola doan, errezeta. Ordoia. Lehengo ingo patatak zuritxu, satitxu eta egosi. Gero ingo pipergorri krema bat, eta horretarako intxaurrak kasola baten olixo barik segundo batzutan txigortuko ditugu. Gero berakatza pipergorrixak, ogi birrindua, limoi zuku apur bat, kominua eta oliba olioa gehitxu eta dana birrinduko. Hori gorde ingo, eta patatak egositxa dauzenean, zapaldu eta esnegainakin, gurinakin eta gazta birrinduakin nahaziko ditugu. Hori bai gorde. Azkenik izango da saietxak, gatzakin, piperbeltzakin, oliba olioakin eta astiakin ontzia, aluminiozko paperakin biltzia eta 2 orduz kosinatzia labian 180 gradutara. Gero saietxan aragisa txikiebaki eta gorde ingo, eta edalontzitxo batzutan oinarrian pipergorri krema jarri, gero aragi desegina, parmientierra gainean, eta apaindu ingo. Beraz, honek, zurituak eraten ditugun edalontzi txiki honetan, hortan jungo da aurkezpena, eta koiaratxo batzutan, koiaratxo batzukin, horrekin, listo. Hori, hatxiz parmentierrero errezeta egin duen, hemen izaten dala azkenian azpian olan, boloñesa antzeko bat, aragi xeatu gara normalen, eta gero gainean geruza bat, patata purearena, eta gainean gaztarekin, eta ez, antzeko zerbait egin dakoa, baina saieskiarekin, ez? Bai, hori da. Azkenean, saieskisa ez dakite, txorienen, imaginatzen dut... Askotan. Urtietan eta egin da, nik ez dut, ni nauenetik, eta bintzat ez daukot oroitzapenik. Eta saieskia bada zerbait, bada jaki bat, gu oine, gabonekin barik gehiago identifikatzen dugula ero, nire kasuan bintzat, ez? Txingarretan ero, lagunekin ero, kuadriakin geratzen ganean, parrillan ero zerbait egiteko, txerri saieskia, bai adobatua, bai normala, sekula estan faltatzen zerbait izatena, beti, gaina, normalian beti iskina batean den jartzen dugu, ni normalian beti izatena. Saieskia, oiazkoa, irugiarra txistorra ere jarri izan dugu, baina saieskia beti izaten da, lehenengo jartzen dena, ze denbora gehien behar izaten du, osorik beti, eta gero xarratan da moztut eskuekin jateko. Holan jartzen duzu edo, holan barbakoa saltzakin eta bai zerbitzatzen da, ez? Ni barbakoa saltzaka saldia eta naiz ni oso. Nahi hau, beti gatza, piper beltza, baratxuria tal batzu, labean iten dudanean berdin iten dut. Labean iten dudana bai da, lehenengo temperatura basuan ero, patrizuk bildu da aluminio paperakin bildu da ingozo, ez? Hori da, bere berotan... kosinatzeko hobeto. Niri gustatzen jat, barbakoa saltzakin pila bat, ze akordatzen az, jatetxe batera joeten ginenean, lagunak eta gazi ginenean, barbakoa saltzakin eta hori, saietz platero bat eskatzen ginula, eta horren oroitzapena dago da, gustatzen atitxia. Da nik itxen dut, badukizu honek zu motelian kosinatzeko gai honek, krokpota hau erabiltzautena pila bat, eta hor, etxe itxut. Eta orduan ataratzen da, horan, osea,
berezixa aukibiozu ataratzeko... Desegin egiten da dana, ez? Desegin egiten da, hola, nasurra ataratzen duzu bakarrik, osea, pasada da. Hori, bueno, arean eta badu dolako bideo pila bat, 2-3 ordu zeukiten dituzte aluminio paperarekin, eta hor gero ezurra nola ateratzen duten, ez? Ezurra holan tira inda bakarrik atera egiten da. Eta gu, txokuan bebai, labian erreta askotan egiten dugu, da hori esan dago, lehenko zu motelean, pixat, erdi egozi dadin, biguna, eta gero azkenean, holako berotu igo temperatura txokokua guk bedatzean ero 10ean jarri, eta holako gorritu bat, geruza bat kanpotik, eta, bueno, zoragarria. Etxian guk askotan porrusaldarekin, porrusaldarako bebai, ni nereko jartzen dut. Saietza? Saiezkia. Bai, behitu. Ura salda jarri beharrean, jartzen dut ura eta saiezkia egosten. Eta horrek egiten du, ordu erdi 40 minutu. Eta gero horra botatzen jot, porruak, asenarioak, patata, eta dena, eta ja orduan, hor gehatzen da, guarnizio moduan, saiezkianik. Porrusalda, makaiagokin baino, klasikoa dira, makaiagokin, gure etxean saiezkiakin jan izan dena, berdina, nire buruko disko horrean dago saiezkiarekin. Eta erra geratzen da, eta bada modu bat, saiezkia eta txarrikiak orokorrean, ez daukate oso fama ona, nutrizionalki, esaten dute jendeak, koipia dauzkate, noixian behin bakarrik jateko gauzia dala. Gehiago laguntzen bauzolako barbaka saltza hauek eta beti azukria esaten dute. Hori igual ez. Baina, saiezki bat, ez dakit, adobatuak azkenian bakarri dauka piperautza, ez? Da, olixua da, espeziak eta aukiko itxu. Niri gustatzen gatasko adobatua dilistetan. Osatik dilistak, txoixuakin baino, batzutan, aste batzutan txoixuakin. Eltsekariekin beti. Eta beste batzutan, hori, saietza adobatuakin asko gustatzen jat. Horri aldana oso, labean eiteko baita, lelemo hartu eta irekin aldi bat minutu batzuetakoa uretan. Hor, ikusiko zuen gaina hor ikusiten da. Uraren gainean olako koipe geruzatxo bat geratuko zaigu, eta horrekin koipe zati bat kenduko diogu. Gero laberatu eta listo. Eta ala ere, labean egiten bauzu ere koipea hortik zati handi bat, urtu egingo da, eta ontzian geratzen da. Horra da, gero juten dana, horri ardoa eta botatzen maizue, ogia nun bustitzen da. Koipe, ardo, naske eta horretan zoragarria dagoena, baina, hori nahi dut esan, zer osasuntxuagoa egitera aldera, nahi izan ezkero, ez untau, jan saiezkia bakarrik. Batzuk esaten zain, ogixakin eta... Bi asteri behin saiezkia, ez dago inongo proteina pila dauzka, B taldeko vitamina badauzka, burnia dauka, orduan, noizian behin, inongo arazorik gabe. Batzuk esaten dago, ogixakin eta, eske ogixak potoldu itxen dago, eta beste batzuk esaten dago, zu potoltzen zara. Ez, baina gero... Ogiari beti kulpa behar, eta ogia ez da, ogia, nun bustitzen duzun, eta... Ogia da, saltzan alabera. Claro. Ia ze saltza jartzen duzun. Orduan, patatak kasu honetan, askar gure dugun ezin, inditzugu zuritxu, eta zati txikixetan egoziko ditugu, azkenean, 10 minututan edo egozitxa egon daitxezen. Patatak, azkenean, holan sartzen baditzugu, osorik, 20-25 minutu igual, bieko daue, azkenean oso egozitxa egoteko, eta gero gurinakin eta gaztakin, holan krema politxo bat itxeko. Baina honekin, nahiko da, denboraz ibiltzen basari holan apur bat justo, horrekin nahiko. Lehengunean, Instagramen jarri nagoen erresta bat, babarrunena, lapiko askarrean. Eta nik esan nagoen errezetan, nik beti txoten bezala. Da lehen uste ditut beratzen 6 ordu, eta gero 20 minutu. Nik 20 minututan, 20 minutuan itxez eizkizu? 20-25, Ostra, nire pixka gehiago barde, Hori bai. Nire eltxez, egia da nire eltxe askarra eda pixkat sartzen nahi dela, eta nik uste dut presio pixka galtzen duela, berri bat hartzeko uste dut gara. Ez, nik 20-25 minututan ondo aukitza ditut. Eta batek idatzi zoztan. Eta gainerak, komentario iso horrei jauzi jakon bronka pila. Egurra eman ziotan. Beste batzuk, nik ez. Nik bebai inauen holan apurtxo bat. Eta esan ustan, 20 minutu, nik 6 minututan itxe ditut. Eta nik erantzun ozan, nik 6 minututan aginak apurtzeko, itxeko aukeria badaukat, baina bestela ez. Eta orduan mundu osoak esan zotzan, zera 6 minutu. Ez duzu probatu inoizuk aldente babarrunak? Bai, aldente. Italiatik datorren olako tendentzi berri bat omen da. Eta, nutrizionalki interesgarriago geratzen da babarruna. Eta gehiago, nik hor bat zegoen
eskala munduan tipo bat izan zala, lehenetako, onenetako, ez? Bere garaian, bere izan zan onena, berak ireki zituen munduko eskalatzaile bia zailenak, eta hori, Wolfgang Gulitz deitzen zen, alemana, ez? Eta tipo, eskalatzen makina bat, eta gero, lasai egoten zan horieko, eta harri, nola gustatzen zitzaion makarroia jatea? Gogorrak. Irakurtzen zegoen bitartean, ahoan sartu, hidratatu egiten zituen minutu pilo batez ahoan, txupatzen joten zen, bigundu arte, ero jantzen zituen. Benetan. Karo, bai. Bueno, ez dakit zenbat, eta hori, bere liburu bat badauka, atara zuen bere errezetakin. Istripu bat izan zuen honek, ez, honek gazte hiltzan kotxe istripu batean. Esango notzun, bere errezetakin eta ez zaben atarako liburua. Ez, baina baseukan bere hobietako bat, hori zan makarroiak hartu, eta gordinik jatea, eta hori itxezituela, ahoan sartu, eta biguntzen jute zen, 30 gradutara, temperatura basuan egosten zituen, alegia, eta horrela jaten hoben zituen. Bueno, ni 6 minutuan, barrunak, zerbait bigunduko dira, eta jateko moduan, pues animo. Nere lapiko askarrian bintzat, ez. Eta hor, bueno, esan dagoa, saieskia bebada hori, barruna, olako eltzekariekin da ondo geratzen den zerbait. Saltzan bebai prestatu alda, naiz eta hori, klasikoenak dira nik uste labean erreta eta txingarretan, parrian beti ikusiko duzue, olako saieski zinta bat, jarrita, eta poliki-polikiten da, zegoxo, gero moztu eta eskuekin. Gaina saieskia bada, gure etxean saieskia da, eskuekin jateko. Bai, zehose disfruta binbidana. Guk bai disfrutauko, plater honina nik pentsatut baietz, patatak egosten, eta gero sartagin honetan, hori olixo barik jarriko ditugu txigortzen intxaurrak. Honek erosten dituzuenean frutu lehorrak eta egoten die batzuk gordinak eta beste batzuk txigortuak egoten die. Niri gustatzen gat, etxean bebe txigortzia, gustatzen gaza, eskenean emote dutzi beste sapore bat. Baina hori ez, askotan, zuk erakusten dozunean, horak txigortuta etortzen dira batzutan, egoten die frikitxuta, olixuakin, gatzakin eta bebai, botatzeotzie. Hori da, orduan horrekin kontu zibilibida. Gehigarrixekin eta frutu lehorrik jatetzen danakin. Frutu lehorrak gomendatzen da beti, ez? Eskukada bat olan egunian, emoten dutzu gantza kalitate honekoa, eta emoten dutzu. Baina, karo, honek ez dabe balixo kakau esakorrek gatza pila bat daukienak eta olixo pila bat. Izango ziren intxau batzuk. Hor, bakizu, ez da bakarrik frigitzen dituztela. Frigitu, eta gero gatza itxasteko, olako... Karamelu bat edo jatotzi. Koipe geruza batekin, olako tambor batean sartzen dituzte, koipea fli-fli moduan botatzen diote, eta ero gatza itxasteko, orduan da, frigitzeko, berez kakauesak osasuntxoa dira, baina jakin da, koipea badauzkatela, nahiz eta, intxaurra moduan koipe hona dira. Intxaurrak frigituko bagenitu, eta gainera, gero, horrelako, koipe geruza gainetik botako bageniko, baina ezin horren osasuntxoa izango. Eta berdina, almendrekin, ero anakardoekin, ero frutu lehorrak, naturalean, hobe. Eta noiz akizue berotu dien, eskua hemen jarritxa eta berua dauela ikusitxa horrekin bai, baina... Bai, baina gurot esan, segundu batzuk izango diela, ez dugula nahi, hori beltz bihurtzia. Segarrasi xetxe batzuk gutel. Berua dagoenean, bai. Bai, gurot esan, ez dagoela inbierkerik eta ez dala egon bier oso bero. Nik intxaurrak ez ditut txigortu inoiz, Ez, intxaurrak ez daukat oitxurai, baina, gero ikusten da, usaila botatzen duena, eta kolore pixka da ematea, eta lehortzia pixkat izango da. Hori da. Hori zer egiteko izango da? Holan saltzero? Orduan, esan dugu, honek edalontzixak... Hoketxiko izu pixkat, da hor kanporateatzen. Bor. Imagina hau transparentia dela, da holan zurito edalontze bat. Bale. Imaginatzeko asko. Bai. Eta gero ingau, 3 marra berazela. Hau da, lelena, pipergorri krema bat, gero saieskixa, eta gero ingo patata krema bat. Orduan, lehengo inbiu, pipergorri krema. Hau da, lehengo joango da, edalontzi horretan, edo pintxo mokadutxo horren, oinarrixa. Orduan, horretarako. Biteli, nahi izan eskero elegante aldera itera, nahi pinaziakin, ero? Bai, baina guk esan dugu, aukera merketxo bat, jarri bidogula, hori, behitxo, asidie, txigortzen, eta nik kendu ingo ditxu ja. Bale. Oso bat. Hombre, intxaurra beti. Intxaurrak, bizi bat, nahiz eta aurten, oso txarra bitu. Gaixotasun bat auki dago, ez? Kokuakin da, beltzak etorri dira. Aurten desastre izan da, guria mintzat. Zagarra, intxaurrak, dena. Bueno,
legunien, nun izan zen, egon ginen Castañaresen. Castañares de Rioja, bai. Izenak esaten du ja berak. Eta egin dute olako autokaranan dago olako geldigun leku berri bat, eta lagun batzukan etxia daukate Castañaresen, eta erakutsi ziguten, eta daude autokaranak eta aparkatzeko tokiaren inguruan, hor daude gaztainondoak eta intxaurrondoak. Bai. Eta ia da intxaurrondoak... Bueno, gaztainondoak aukitziak, zentzua dauka. Castañares izeneko herri batean, antza, kontua da, intxaurrak aurkitu pila bat, eta sanuak egon zirela, esan nion, aurken intxaurrak gurean oso txarrak, eta gero jaso genituen guztiak, gainean zeuden pila bat, eta jasotakoa danak ondo zeuden, bueno, nola aste batzuk izan ginen, eta ondo egon ziren, eta nibili ginen epsua de jaten, eta ero jasota eraman genituen batzuk, hori bai, intxaurra bakizu, gero, kentzeko gaineko geruza beltza hori, kanpoko geruza daukatena, guantiak erabili, ze eskua beltza geratzen dira, hori, interesgarria jakiko. Bai, kontuan aukitzeko. Hementxe, pipergorri errea, ja, honek potokuak, edo etxian itxen bozue, hobeto, berakatze ale bat, edo bi, hori zure bisitasunaz. Potentziaren arabera. Hori, potentziaren arabera. Gero hementxe, intxaurrak, jarriko dugu bai, ogi birrindu apurtxo bat, jarriko dugu bai, kuminoa, vale. Gero, limoi suku apurtxo bat, edo, bebai, ospina jartzeko aukeria bebai, badaukazue, baina gu jarriko limoia, eta gero jarriko dugu bebai, oliba olioa. Eta hori birrindu ingo golan saltza bat bihurtzeko. Orduan, oliba olioa, eskusabal. Pate antzekoa, baina pixkan finxaua krema moduan gehiago. Ez da krema bat pure baten antzerakoa, izango da, bazkenean oinarri krematxu bat aukitzeko. Bai, horan, saltza potolotxo bat. Ondo. Eta gazta gero nun sartu darrezu? Gazta ninguruan oin etorri banek, gazte guziot eta gazta ninguruan. Pureari bota darrezenion, bale, ondo. Ingotena da birrindu, eta gero patata pure bat, patata pure bat bai dugu jarri esniakin eta gurinakin. Baina, gu gazta gauzia ze hau, gogoratzen dugu gabonetarako gauzatxu edala da, pur bat berezitxua itxiarren. Gazta ninguruan ingo zu berba zaratakin orduan, ez? Baina askorik ez? Bakarrik intxaurrak olane. Baina ni pentsatzen dut, idatzi zizun pertsona horrek, babarrunak testura honen antzekoa izango zutela, gutxi ora bera, eta agian, zarata gehiago baterako zuela, irabiagailuak babarru nahiek txikitzen, zuk honekin induzuna baina. Oso goxua. Gizakia bakizu duela 6.000 urtero ja bakiu esnea konsumitzen ero hasi zala gutxi gora bera, eta hortik gero, gaztak eta egiten, da esan dezakegu bizi guztia ez, baina, urte desente da mazkidula gazta jaten, eta, munduan 2.000 barietate baino gehiago de gaztanak, pila bat, eta hor bakizu esartzen die, behianak, ardianak, hauntzanak, hoiek ezagunenak, baina, guk hemen asko erabiltzen du baita bufaloaren mozzarella gazta. Eta gaina izango die, 2.000 gazta, eta Frantzian 1.000 beratzere. Barietate ezberdina, bai. Esageratzearen, baina jopia dauzela. Esan gendun, hemen uste Frantzian, urteko egun bakoitzeko daukate olako izendapen denominazio bat, ero gaztakiko, orduan, pila bat dauzkate. Eta, bakizu hor daudenak, esan dako horiek, gero nasketak ere saltzen dituzte, 3 espezien gazta nasketak, orduan batzuk hobeagoak izaten dira urtzeko, beste batzuk hobeagoak lehorrean da jateko. Gure zukotatzea anekdotia goixekua? Zein da goixeko anekdotia? Bitxunik, idea zabala erabili binauen errezeta goitxeko. Baina azkenian, Juan San Astian, mantxego hau erabili nauen, da esan dut, hau erabiliko, ze txorineko eskaiuen zen sobran. Orduan jarri dugu hau, eskolakin horren kanpotik. Eta esan dutzagu gure gidoilari julenei. Sukaldalitza programa bateko gidoilari bati. Kontua duela, azte batzuk izan ziela munduko Cheese AdWords txapelak da hori munduko gazta. Eta hor, Euskaldunak ekarritu 16 euskal ekoizleek, Idia Zabale euskal ekoizleek, sariak ekarri ituzte. Eta esan dugu, Julen, behitu, hemen daukazu irugarren ero geratu dan Idia Zabal gazta. Bai, eta usaindu da. Usaindu da. Mukia, euskara, dizindot. Eta behitu zelako eskola, Esa sala dukan da. Hori distiratxua, hau bai dela gazta hon bat, Idia Zabal gazta hon bat da. Bai, politxa. Bai, ze hona.
Ezagutzen modu zuek etxean, Idiazabal gazta ikusiko zue ez daukala alako azalik, usainik besta, ez daukala honek zulotxuek besta, begi biztakin be, naiz eta ez usainu, jakin biko zinuen, desberdintzen. Beraz, Idiazabala ez, baina gazta ondu bat erabiliko dugu, honek badauzka ardixana, hauntzana eta behiana, hiru gazten nahasketa bat, eta hori oso goxua dagoen, azkenean da gazta ondu bat. Zuek geixen gustatzen gatzuena, askotan nik errezetetan nik gazta asko erabiltza dut, hori aitortu bidot, eta gazta asko gustatzen jat, baina batzutan ikusten dozu eta parmesano gazta, honetan mozzarella, honetan idiazabala, honetan mantxego bat, honetan ez dakiz eta azkenean, daukatzu hor, oskailuan, 10 gaztako kolekzio bat, igual, esto es una bier. Orduan, horretarako, esto es una bier, baina, igual, simplifikazio aldera jota, hori, fresko batekin, eta ondu batekin, aukeratu zuen. Euskal Herrian, etxeen euneko hor badago, euneko 85 oskailuetan, etxeetako euneko 85 gazta dago. Orduan, bai, esan dezakegu, gure gastronomiarekin erabate lotura daukala. Ez dut esaten Idiazabal, Gaztak orokorrean, eta hor, sartzen ditugu, pastari botatzen digun gazta, igursteko ogitartekoan umei jartzen diguna, Idiazabala, nahi duzuena. Kontatzen dau trantxeteak gazta bezala? Gazta da. Gazta, bueno. Zuk esaten baduzu. Bueno, hori sartu beharko esan. Suposatzen dut horre ongo dila baita, ez? Ni honitzen jatetxe batean, neiko famatua zala, eta han egiten genuen errezeta bat, enoa esaten zein, eta trantxeteak zera mazkin, betegarri moduan. Ze jatetxe eta ze errezeta. Ointxe bertan, txorien eri sordotazu informazio hori. Baina egia esan, oso goxua zegoen errezeta hori, eta... Etxebarrin. Eta berak sukaldari... Etxebarrin? Ez, baizer, Etxebarrik berak egiten du gazta. Arek ez du erosten kanpo, ez errez. Berak egiten du dana, eta bere garaian ez zuenean egiten ere, erosten bazuen, onena erosten zuen. Etxebarri peti izan du hori. Generotan, zenbat diru joan da hor, gero jendea esan, garestia zan jatea ero ez, baina... Generoa, erabiltzen zuena, onena zan, dena. Bakigu horrezala, berazategin. Berazategin, Martinek bestotuz. Trantxeteak, Esan. Bueno, kontua da, berak probatu zituela gazta ezberdinak, errezeta hori egiteko, eta baita holan xerra moztutako gaztak, eta esan, baina niri honekin gustatzen zait. Osea, honekin dakeien, eta ia oso goxua zehola, eta horrekin egiten genuen errezeta hori, eta, lotxaga. Bueno, euneko 85 erdiaroan diru truke moduan erabiltzen da, bakigu parmesanoa ere bankuetan da gordetzen dutela, eta hori, gero 1857 urtean pasterizazio asmatu zanetik horre ere, gazta munduak ere, buelta bat eman ziotela, eta hortik beste ate pila bat ireki zitzaizkio. Horretarako, behitxu, nik enakixen mundu horretan, baina, ontxe, nik daukaten adinean lagun asko aurdun dauz, aurdun egondakuak, aurdun egongo dienak, orduan... Baina ez daude gaixorik, aurdun bakarri daude. Batzu egin zuten dizu, hau ezin dut jan, beste ezin dut jan, baina gaztak gaztak pasteurizatuta eta joen bidiela. Orduan, eta euren medikuen aholkua bada, eta nire esaten bestia, afari bat antolatzeko, eta ezin dabela hori jan, nik errespetatu ingot. Eta orduan, hori gazta pasteurizatuentan, master bat egin dugu hor gure etxietan, eta nik pentsatzen hauen, honek bigunek eta, ze honek gazta pasteurizatuak, asko darikoa dauz, baina gorgonzola askotan pasterizatu egoten da, mozzarella bebai, gazta urdinak, eta orduan, askotan jendiak esaten dauela, nik, hori ez, orduan hauen da, umia aukitzen dutenian, lorak baino, oparitu mesedez, hori, gazta kutsa bat. Eta nik esaten, baina gazta, benetan, ez dakit faltan botako zuze, gazta pasterizatu pila bat dauz gaur egun, merkatuan, orduan, eta hori, afaixetan eta nik askotan erostot pasterizatuak eta oso onak. Hori hemen ez dago ohitura, baina egia da, hemendik kanpo, Frantzian da holan, ohitura handia dagoela, holako gazta taulak gero ateratzeko postre moduan, eta esan ikusgarria diela horiek. Bizi, gaina badago orden bat zerbitzatzeko, bai esaten izuten, zein nahi duzu, eta zein gustatzen zaizu, bestela beraiek gomendatzen dizute. Pixkat danetik probatu nahi duzu, komeni da honekin astea, gero hau,
Eta hor, gaztatik gaztara, ahoa zabatzeko, ero lehiaketetan da asko erabiltzen duguna da, bueno, sagar zati bat, ero zerbait, nahi baituzu besteen zaporeak ondo hartu, jende ez da du. Gazta lehiaketa honetan, izan da Norvegian izan dela, hor aurkeztu ziela 4.000 gazta ero, aurkeztu ziren. Ez da gutxi. Horregatik, 4.000 gaztatatik, 4.000 ekoizle, gazta ezberdin, irabazlea Norvegiako gazta bat izan da, Norvegian izan da, eta bertako gazta urdin bat izan da, hor, maila ezberdinak egoten dira, orduan ez, egongo dira, zailkapenak eta hori, ardie gaztak, behi gaztak, hauntz gaztak, pasterizatuak, esne gordinanak, eta, bueno, gero ez dakidana nola egiten duten, eta hau izan da txapelduna guztietatik. Ez dakit hartzen dituzten gero maila bakoitzeko txapelduna Horingo dago, eta gero baina oso ezberdina dira bat besteagandik. Bai, ezin mozzarella bat, hori gorgonzola batekin, bueno, estilo horretako gaztekin konparatu, eskenean bakoitzak badauka, bere berezitasuna. Eta gainera hori oso subjetibua da, karo, bakoitzak bere gustua dauko, eta epaileak eta euren ez dakit gustokuenak eta aukiko itxuste. Hombre, gehiago gusta, hori da, ze gazta urdinak badira, ez dauka zekusirik idiazabla gazta batekin, ero ez dauka zekusirik, ez dakit, holako etxedar batekin, esatea zerbait. Espainian dau bat, 2019 da 2021 batean irabazi zauna Espainiako gaztarik onena, eta da Jaeneko gazta bat, deitzen da Quesos y Besos. Gaztak eta musuak. Eta zena da, animalekin eroida? Da, ardixana. Eta da, olako camembert atzerako bat olan karratutxua da, oso goxua da. Nik asko dauka gustoko, baina etxera batzuten eruen dot, eta igual nire amai fuerte gisa pentsatan jo, beste batei, esakola camembert estiloko gazta hori gustatan la gaixau, gazta honek geixau agunduak eta gogorrak, odan, karo, eske horretan be mundua dau. Eta horietan be batzoi, asalan kontua dago, lehengunean baten galditzen, eta asala jana, izan gendun... Nik asalak naiz eta ez jan, naiz eta ezin jan, dana jate itxu, sepia gustatzen gat. Nik horrena enuke jango. Julenei erakutsi dioguna... Ez da gomendagarria, baina niri gustatzen jat. Baina badaude gazta bat zuen asalak, parafinak eta ibiltzen dituztenak, eta hoietan ezin da. Hoiek ezin da. Gaztari ez diote emango ezer, azkenien da kanpoko geruza babesteko, baina, idiazabal gazta baten asala, jan alda. Honen asala ezin da jan, baina barrukua, barrukua, baina eta kamen berra eta horretanak oso txuria diena, eta ez da, hau jan diena? Bai, hori janitxena. Hementxe, patatak egositxa, zapalduta, eta jarriko dugu gure gazta, eta ointxe patatak berua dauzela, jarriko hemen gure gurina, eta pataten beruekin joengo da dana biltzen eta ondo krematzen. Ez negaina botakotzagu gutxinaka. Ikusi oso gazta bat, ez dakit argazkirik edo egongo dan hortik sartzeko, dela lorez beteta. Lorez? Eta asala, marroia edo horixa edo txurixa izan biharrian, dau, lorez beteta. Eta di loria, lavanda, romeroa, eskaeta da. Lehorrak, izango dira, lehorrak. Eta da, baina bete-beteta, ez pentsau daukala horritxo batzuk, eta dau, oso goxua. Guk? Oso goxua. Hor zan oikoa, nun izan zen, Maltan antzegoen bertako gazta txiki batzuk egiten zituzten, eta gazta berdina 3 eratara jan alzan. Freskoa, azala hemengo gazta freskoa modukoa, burgosekoa eroditzen diona, gero zegoen ondua eta zegoen beste bat piperbeltzakin. Dana bilduta, dana piperbeltza, zan belbeltza kapotik, eta dena jaten zan, hor nahi eta nahi eskoa zan, azal da guzti jatea, eta bazaukan horren piperbeltzaren potentzi guztia, baina esan holan, esaten duguna, exageratua, esaten zuela, hau piperbeltza da, ez, gaztak bazaukan bere, zaporian, ez, bazaukan bere tokia gaztak, bazaukan piperbeltza bere tokia, eta baina esan dozula, gazta eta piperbeltza, Honi bota bazaio. Bai, ezin gakoa ez du, gata eta piperbeltza, batzutan. Nik errezeten eta interneten jarten dutenian, hori, nire Instagram kontuan, ez dut inoiz aipatzen gatza eta piperbeltza, neurria, ez? Neurria... Ez que batzu behar da, eiko hiarakada erdi. Bai, ez neurria, ez nik jartze dotatzen, nik normalian gutxi jartze dotzat, niri gustatzen gatoelako lan. Eta gainera, ez dut jartzen noiz jartze duten gatza, pentsatzen dut mundu osua dakixela. Eta komentarixo pila bat. Eta gatza bota dotzazu?
Bai, noski bota utzatela, lehenko gurean inotuan babarrun horrek. Ta gatza bai, baduka, baina ez dutzu da ipatu gatza bota utzatela, hori, ez dakit. Da, arrautza frikitxu bat itxen mozu da olixua? Olixua, hori, suposatzen da, eruzido zula, eta bota utzazula. Orduan, hementxe. Gure patata krema, holan, artisau testuriaekin, patata batzuk egongo die, hori, satitxuak, beste batzutan, hartuko zu, hori, gazta saporiakin, piper beltza, katza. Eta gero esne gaina, ez? Hori da, eta ontxe, jongo gara, esne gainakin. Guk hemen gazta eta zitzeiten dugunen, lehen sektorea etortzen zaigoa burura, eta hemen aipatu izan dugu, zenbat baserri, zenbat ekoizle galtzen ari garen, Euskal Herrian zenbat baserri itxi azkenian zein direla hortaz bizi, eta hor, gazteak lehen sektorean, ze aukera zaila dauzkaten, lehemunean elkarrizketa bat zen irratian, eta izan zen, hori, horre gazte baserritar batzuk hitzeiten hasi ziren, eta beraiek esaten zutena, zuk lehen sektorean lan egitean nahi baduzu, ez bazatoz baserritar famili batetik oso zaila da. Bai. Zuk terrenoak lortu, baserria eta hori, ez dizut esango ezinezkoa, ze badaude jende gaztea baserrira jundirenak eta hasi direnak hortan lanean, baina oso zaila da. Ze hor laguntzak eskatzeko garaian, hor junbarzara diru laguntzak eskatzeko garaian, hor gehien bat ematen dituzte olako esplotazio intentsiboetarako. Jute basa proiektu batekin, jarriko ditut 5.000 behi eta ez dakizzer, olakoetarako, baina zuk jartzen bazo behitu, pixka biziko naiz esnea zerbait salduko du, gero gazta batzuk ingo ditut, ardi batzuk izango ditut, pixkat gero baratzekoa eta hori bai izango dut, baina otzara batzuk eta iteko ez dakit, supermerkatuetara saltzeko, ez dakit zenbat invernadero ez ditu jarrituko. 10 negutegi ez ditu jarriko, negutegi bat izango dut, eta nahikua. Bai, horreinako ez dago gauza ondo. Horreinako ez dago gauza zaila da benetan. Bai, hementxe, saietza, hori gatza eta piperbeltza, botatzat, hemen daukat gure aluminiozko papera, eta orduan, hemen jarrikot, esti apurtxo batekin eta oliba olioakin. Orduan, hau, ondixea da gainera saietza, honek dauka kilo terdi, baina, txikixauek eta bebai, saltzeitxuste, eta bestela aukeria daukotzue mosteko eta erdi xaitzeko. Gukasunetan dana ingo. Errazioko, hau izan zen errazioko. Pertsona batentzako aproposa. Nik esagutze ditut proiektu berrixak eta jende gaztianak, zakit diru laguntzak eta emongotzien, baina oinatin badago hartzai eskola bat, hor gomistegin arantzasun goinien, niramak ondo esagutzen dagoela, eta han badau jende gaztia da, oin soietzenian hori, igotzen zarenean askorrira da, aparkatze dozu kotxia arantzasun, aukitzezu jende gaztia, gaztak saltzen, baserriko gisa saltzen da, eta nahi gustatzen gatzua, nire gaztian, nire adineko jendia, ez? Baina ezkenian, badie, belaunaldi berrixak. Baina horrezko die, baserri familitatik datozen jende asko etortzen da. Eta kanpotarra baita hor, guk ezautu egin, hor Bilanuan dauka bertako, handao hartzai bat, eta gazta eta oso nahi egiten da, guk ezautu genuen, eta hemen oinatin egon zen eskolan. Abitu. Eta hor asko dira, familikoak hortati datozenak, eta beste batzu, mundu hau ezagutu nahi dutenak eta animatzen direna, baina gero esan dagoa, gero behar baituzu, lur zaiak, baserria, tokia eta ez da izer, kontua komplikatu iten da, eta gero, dana ez dut, polita baserria eta hori, eta natura eta hori, bai. Baina baserria oso gogorra da. Bai. Eta gogorra ez da izango, honek pintxu jatia, labara goiaz, saieski honekin. Zuretxean olentzeroko bilduko ditu opariak, ez? Patri, ez dakit, lasotxo bat jarri. Aholkua biozu zure... Ez, eskerrik asko. Ez que nire etxean olentzerok itxen dago esan. Bale, eta orduan, hau, labara, 2 ordu, 180 gradutara, eta segitxuan gatoz, zuenako 2 ordu, guretako 5 minutu zein ja dau. Orduan, hori, saietza mosten da, platra montatzen. Pitxu, ontxasiko gara hori, aragisa eta mamurtzen ikuste dozu zelako osten utzi dugu apurtxo bat, baina ikuste dozu zelako errez eitzen dan. Eta bitartian eskatuko zut favoritxo bat. Bota. Pitxu, ikuste dozu honek 2 edalontzitsuak, hartu ontxenik eskuak zekian dutela. Hemen txada usatko jaratxo batzuk. Bai, biko jara dauzur. Bale, jarriko zule dengo geruzia piper gorrixakin,
hemen, 3 oinarrixetan. Bi izango Gorrixa dira... azpian? Gorrixa azpixan. Seguro? Bai, ze bai, azten zagan errez da ikutzen. Ez, bueno, a ver. Zenbat? Atzamar bat, ero... Holan? Bai, venga, holaxe. Vale. Ez que hau bero dau, Ja. Eta kostoko jar, hor beste badauka, hau. Vale. Hau nire, nik. Bai, hau ez tozu gura itxia. Ez, mesedes, Patri, Pasar pasi bat. zure errezeta da. Nola sartuko na zure errezetan? Ondo, eta ikusi otzuten ez holan jarri bi patatakin nahi bazule lehenko. Alde, kolorekin jolazten dugu. Bai, hori da. Hau. Jarriko. Hemen joan goraz, a ber, hau hotza egoten bada, ba, aldo zutanetatik atara, baina azkenian eskuekin, bakizue. Bueno, Patri, hori, ezinan junzu, ez? Indiara esaitu zeraman oraindik eta ez diziz dute sartu eskuak Bai, freidora batian. Freidorean ez. Claro, hori mardozu. Platerian bai. Ez erretzeko. Vale, orduan, hemen, oin, a ber, geruza bat, nola iten duen, oin beste afinagoa dagoen. Bueno, hor, aragisa soien, ontxe. Hemen arazi eta gero puria gainean. Baina zu lasai, lasai. Bueno, lasai. Ezingo bolako... Eta hemen izango da aragia. Hiru desberdin. Vale, hau, hemen aragia, ez? Hori da. Venga, 3 desberdin? Venga, orduan, hau ezberdina bada. Lau desberdin. Lau desberdin? Bai. A ber, jatetxetan Patri holan iten da. Lehenengo hartu eta inaldien aukera guztiak. Eta gero, batzen die sukaldariei eta iten da. Venga, oin dastatu imar ditugu eta haber zein den gehien gustatzen zaiguna. Ba, bueno, hau, mamurtzen joango nasartaz isakin ondo. Eta ontxe, nun aldo jarri, hor txurixan, patata dagoenien bakarrik, hor, eta bestien, ez? Jarri aldozu danetan. Ez ja aragian danetan. Bai. Bai, bueno, hemen... Bai, danetan, aragia danetan. Venga. Hor jarriko apurtxo bat. Hemen beste apurtxo bat. Vale, orduan, honi pixikatek, vale. Ez daugat asko, Honi, orduan, honi falta zeio. Eta honi bebai, ez? Honi joango naz gehiago jarten. Hau horrela, geratzen da. Bueno. Honi, Aukitzen gorria. ditxugunian ja, ein ja, honik geruzak eta ez bukatuko orduan, ontxe? Bueno, nesuna, nik gero makaia bakin daukat lana, A ber, ematen dian denbora. Bueno, ba, orduan nik pentsatu ja erakutziko dugula, Venga, Hau da, gure saietza, piper gorri eta patata pintxua. Ja, Maira. Hori, maten dagoen, prixaka gabiz. A ber, behitu, dekogu, 1, 2, 3, ez, lau ezberdin. Lau ezberdin. Tataran! Txalo beroa, Hartuko jarretxo bat, eta zein aukeratuko, hori da gauzie. Nik hau. Nik gertuen dukadana. Ero, zein, hau, itxusien nik. Bueno, ba. Itxusien hau da. Baina, azkenean... Goxua egongo da. Nik aragi gehiago daukana. Nasketia, ez? Hemen merdana irurak hartu, Gauka danetatik, ez da? Bai. Bona. Eta bigarren moduan, sarrerako moduan, baina bigarren moduan edo zein egunetan, zora harri, Bai. Trazioa hundixo bakin. Venga, ba, oin askar, Patri, ingo dula, olako, bakaia userra bat, olako baratxuri krema gainerre batekin, eta kontatuko izun nola ingo duen, eta lanean hasiko gara. Lehen bizi, baratxuri eta tipula erregosten jarri, eta pixkat erregozi direnean, pikilloa gehitu eta erregosten utziko ditu. Bitartean, makaiaua irina estatu eta frigitu ingo du. Horrelako labeko erretillo batean jarri, eta horri gainean jarriko diguna da, olako aldioli antzeko bat ingo duna maionesa eta baratxuri birrinduarekin. Labera gainarretzen sartuko dugu, eta gero izango da pikilloei esne gaina eta salda pixka bat gehitu, birrindu eta aurkeztia pikillo saltza horren gainean, gure bakaiau, errea, ero gainarrea. Orduan, lehen bizi, esandakoa, askar, hemen jarriko dut olio xorrota bat, eta bi baratxuri atal, eta kipula txiki bat jarriko ditugu, hemen erregosten. Hori izango da, horrelako pikillo saltza bat egingo duguna askar-askarra. Lehen zauzu, hori, ekintzaileek eta kostatan gakela batzuin ekasarixei landak eta erostia, ez? Azkenean, lur eremuak euren gauzak landatzeko edo animalixak zaintzeko. Baina, badakizu,
Euskal Herrixan gainera bebai, zenik irakurri dut, beste munduen zire eta dauzela salgai herrixak. Osea, herrixak osuak Bai, saltzen diela. herri oso bat, Herri oso erosi bat. alda. Bai. Merkienak Galizien dauz, 1.000 eurotan daukotzu herri bat, bere lixeakin, bere holan hektariekin, eta bere kaliekin, batzuk horrek herri mamuak eta ditzen jakonak, jendiak ustu ditxunak, azkenean jendea irixetara edo herria hundixetara joen da batzuk badauz utzi dauzenak. Bai. Eta Euskal Herrixan bi, Nafarroa garainan dau, Iruñatik bat 23 kilometrotara, horre Bai. dauka 350 hektarea, dau horreagatik 6 kilometrotara, eta horrek zenba kostatzen dau. Zenba kostatzen dau, herri batek Nafarroan. Osea, milioietara jungo gara, suposatzen dut, ez? Ez batzuk Galizian 1.000 euro, 2 milioi euro? Milioi terdi, milioi 600. Herri batek? Eta dauka herri txiki batek, hor dauka Elixa, Biltegixak eta Korta. Zuk pentsa hau. Horrek osatzen dau, getxoan pixuak badauz presio horreikin, Batek herri oso bat aukiko dau. Ni, a ber, Patri, gu egon ginenean, esan, Mallorcan izan ginenean, egon ginen, holako inmobiliare baten, eta 3 milioi, 4 milioi, 5 milioi, 6 milioi arteko etxeak. Osea, erosi alko zen itxun, 2 herri, 3 herri. Presio hortan. Pentsau, herri bat osua zuretako. Eta zu gainera, herri horretako alkalde. Alkate, udaltzain, Dana, zu herri horretako dana. Eta nik ikusitza daukata, sare solidaretan eta birala eitzen da, ze Italian jarri zabien, ezin zinon herri bat erosi, baina etxiak salgai dauz euro baten. Hori, ikusi zinon? Etxe bat euro baten. Etxe bat euro bat, dauz oso herri txikitsuak, nahi dauena, jendeak hurbiltzia, eta dauz, etxiak abandonautak eta... Osa, nahi duena jendia jute herri horietara bizitza, ez? Euro baten truke, nun dau trukua. Trukua. Etxe dana imar dozula. Claro, etxe gizaten dira sarrak eta inbiosuna, hori da, inbiosu teiatua, inbiosu lurra, inbiosu lehiuek, inbiosu zukali, dana inbiosu. Baina, Patri, guk ezautzen dugu jendia etxe erosteko dagoela bain, eta saltzen izute 300.000 peseta euro gaitik, 300.000 gaitik, eta gainera gero etxe guztia ibar duzu ia. Hori zen bat? Ezagutzen dut horako norbait. Irinetik pasatu, eta makaiaua, hoxe, frijitu ingo du, gatzik ez diogo botako, ez da freskua, gesatua da, eta hemen ingo duna, frijitu, zu bizian, berdin zait pixka barrutik gordina geratzen da, ze honek azkenean labean gero gainarretzen, 5 minutu ero eramango ditu, eta horre ere kozinatuko da, Oso, no? Eskua garbitu, eta kipula hor zarataka daukat, orduan kasu hilera jongo naiz, eta horra pikillo batako ditu oin moztuta. Oso ondo, bueno, azkenean trukua hori da, gero etxia, zuke inbiosura da, euro bat ez da azkenean izaten dira, 1.000, 200.000, bakoitzak guretzak buena gastatzea. Errestaken, berakatzara bilbiozu, pila bat, eta, bueno, berakatzan ezaugarrixako iaz komentatzera, ez? Venga, bota. Antibakterianoa da, hori badakigu azkenean, gaixotasunen sintomei eta aurre itxeko ondo etorten den gauza bada. Gero itxen dau, bebai, gozea ireki. Nik hauenak isen. Gozea irekitzen dago eta esaten da orduan, sarrera moruan sartzen bozu holan taberna baten edo pintxo moruan, gero jendiai gozea pizten jakola. Osa, berakatzen nire dietatik kendu inbartu. Bale, zenik gozia berez, ja hor daukat, beti, orduan, ja berakatzen jaten bat. Ezagutzut, zerauz, bi motatako pertsonak. Ea zein zaren zu. Nik imaginau goze asko daukatela, eguardiko ordu bat erdixetan, txorigine bukatzen danean. Bai. Beitu, nik pintxo bat jaten badot, nire deitxe doztana da, gozia lehundu. Ez, nire deitxe doztana, gozia lehundu, kendu, eta orduan, ordu erditxo bat gehiago egon neike, goze barik. Ni noia, eta nire zenarra dago, goziaekin, eta emototzat pintxo bat, eta satangoko goze geixau. Eta nik ez dut, baina hori zela da posible. Hor badago anuntzio bat, pop egiten duzunean ez dago stop. Bai. Horrelako zerbait gertatzen zain niri, Patri. Zuri be bai? Bai. Bueno, berakatzakin hori omen da pasau, azkenean, saltzen gatzula... Bai. Goze geixau. Ni hori gertatzen zain, ni azten ba naiz, gero, nik batez ere gauean, edizten naiz, afari azten naiz, eta prestatzen, eta prestatu azten naizen ala, ja jaten azten naiz. Baitu. Eta hori egin behar dut, hori saiatzen naiz, oitxura txarrorik entzen, eta ez jaten, ze kontua da, gero esatu duzula, gero afaltzeko orduan gozerik ez duzu eukingo, ez. Gero afaldu egiten dut normal, da ona afaldu egiten dut. Orduan,
jaten dut, une oro. Bueno, berakatzakime bai azkena, ezurrentzako oso ona dela, sulfurua eta selenioa daukalako. Alioli faltsu bat ingo du, bi? Selenio pillo bat, sulfurua izango du. Ezurrenako ona bihotzan da babesten du. Antibiotikoak eta denak izango ditu. Antibiotikoa bada. Bueno, ingo duena hori, holako alioli potente bat, hemen mahonesa jainda ekarri dut. Hori da. Eta ingo duguna da, gero, geruza fin bat, eta labea daukat 220 gradutan, goitik, grilla jarrita, eta azkenean, bakaiagoa esan dakoa, erdina jungo da, eta bakarrik izango da, gainerretzea, Bai. Hau. Bixi dau. Ze jandozu berakatza jandot. Ze bona dan berakatza. Baito, gozea zabaldu dit. Banekien, nik enuela inber hori. Gozea eta ahotza inotzu findu. Ahotza. Enuke jakin hori esaten. Ez. Orduan, abesti ez tozu gura. Abestu? Ez. Orain. EITB maratoian abesti berria? Baina noiz dakago, hori egin genuen, ez genuen grabatu ja... Ez, abestu inbida. Bai, abestu inberdala, baina hori autotuninekin eta horiekin, ez? Grabauko, behitu kamarara, piztu musika? Ez, oin lanien, Patri, nola? A ber, bi gauza batera... Bueno, ingo bixar, zuek bixar adi egon txorinen abestu ingo da maratoian abestia. Bai? Bixarko entzaiet okiko zuzta, ekarriko zuzta. Ez, abestia baki zelan dan. Jartzen iz bala baketxian. Bueno, minbizian kontra aukera berrixak, goia sortzen orduan, EITB-ko maratoia, horren inguruan joengo da, zigorrek, bukatzen dagoenean errezeta, geixo kontakotzu dugu? Bai, ez, nik oin behar duana, ez, hemen, erregosten daukagu gure pikillo piperrak, gero horri ez, negaina botako diogu, eta pirrindu ingo dugu, eta salda pixka daukator, behar badugu, ikusten bago oso lodia geratzen dela, salda pixka. Eta hau labera doa, esan dakoa, 220 gradu, 230 gradu, bildur gabe, eta egin behar duguna, gainekaldi hau, gorritu ingo zaigu, eta hau izango da, gainean ingo digun, oskol, potentea, ikusi duzu, lau bostatal baratxuri sartu dizkigu, baina makaia barekin oso ondo eskontzen duena. Gainekaldean jarriko dugu, grilla martxan dago, eta zei joan gatoz. Gure errezeta, listo, ingo dut bi formatu bat, bigarren moduan atatzeko, Patri? Bai. Platerean, eta beste bat, hor, ogian eukan. Pintxo antzerako bat edo, mokadutxo bat edo. Mokadutxoa. Orduan, bat izango zan hau. Bai. Jak. Txura politxa dauka, gainera, behitxu, kolore kromatikotan eta ados jarri gara, Zer dira kolore kromatikoak? Bueno, kolore kromatikoak oso redundantia dela, baina koloretan. Koloretan alegia, ez? Bai. Bueno, eta hau, hemen horrela, eta gero... No soy pintxoa, Biteli, hau... Sasoiko pintxoa, Bitan, bakoitzari bat. Ados. Horrela, bat, eta bi, eta hau, hemen doa, gure bakaiau serra gainerrea, pikillo saltzarekin. Eta hau guretako? Hau guretako. Ogia eta guzti, Hola, barrura. Eta gaina saltza azpian daukala, Baina igual... Atzamarra txupatziena oso garantzitsua da. Nik zardeskakin jangot, ez pagatzen importa. Utzien, bode. Horren saltzia eta, begai, probatzen dut. Erra. Bakit lantaldeko bat ez esango den, baina, probatuta gero... Oso goxua. Itzak jan ingo ditu guk hau jan bezala. Lagunok, bihar aste azkena, muturrak gorri, zuri, bagoaz. Agur, bihar arte.